Ba, gazte mailako ontziak prest. Juvenil masculinos, calle 1 Zierbena, calle 2 Kaiku, calle 3 Bermeo, calle 4 Deustu y calle 5 Itsasoko Ama. Stop embarcaciones. ¡Aupa Bermio! ¡Hala Bermio! Bueno, ba, hortxe ba, bost ontziak lehian, gazte mailan finalean, lehenengo kaletik Zierbena, bigarren kaletik Kaiku, hirugarren kaletik Bermeo, laugarren kaletik Deusto, bosgarren kaletik Itsasoko Ama. 20 segundo beteta, beraz, honek ez dauko atzera bueltarik, baliokoa dugu estropada, hortxe ba, hemen, maila honetan, ba, lantxin batek irabazi dau, Santurtzi egon da irabazten, Zierbenak be irabazi dau estropada bat, Bermeo be hor ibili da, beraz, ezin esan, favorito argirik dagoenik, gazte mailako final honetan. Oroitzen al zara. ¿Vosotros habéis quedado segundos? Hortxe doiez lehenengo erreferentzi puntu horretara hurbiltzen. Bost ontziak, danak, esan dugun modura, aquí no hay un claro favorito en esta categoría, podemos decir. Santurtzi ha estado ganando estas últimas regatas, también ha ganado Zierbena, Bermeo también ha estado en centésimas, Deusto también ha estado ahí, Kaiku. Por lo tanto, un claro favorito como para decir, no podemos decir, pero vemos que entrando por la calle 5 y calle 1 también, calle 3 también, podemos decir que por la calle 5 Itsasoko Ama ha podido coger la delantera, pero en apenas un segundo. Ya veremos ahora los tiempos oficiales. Ya están aquí eskuartean denbora ofizialak. Hementxe bai, Itsasoko Ama, calle 5, tiempo para Itsasoko Ama, 2:09. Primera posición, por lo tanto, Itsasoko Ama. Segundo, en la calle 1, Zierbena, 2:11. 2:11, Zierbenak egindako denbora bigarren postuan. Hirugarren postuan, bardinduta, 2:13, Bermeok eta Deustok. En tercera posición igualadas, Bermeo, calle 3, Deusto, calle 4, 2:13 las dos embarcaciones. Y por la calle 2, en quinta posición, 2:16, Kaiku. 2:16, bosgarren postuan, Kaikuk egin dauan, denbora hori. Hementxe datoz bigarren luzean ja, ontziak, esan dugun modura, gauzak estu izango dira, Santurtzi sartu da lehenengo postuan kanpoko ziaboga honetan, baina hemen dator lehenengo kaleko Zierbana, baitxe Bermeo hirugarren kaletik, Deusto be laugarren kaletik, Santurtzi be bosgarren kaletik, ahalegin horretan, lehenengo postua mantentzeko ahalegin horretan, atzerago emoten du behintzat, Kaiku datorrela. Atención porque por la calle 1 ha remontado Zierbana, viene por aquí por la calle 1 la tripulación en Galipa, lehenengo kaletik, Zierbana emoten du, zeo zer aurreratuta dagoela, Santurtzi bosgarren kaletik beste lehian Deusto eta Bermeo, hortxe dator Zierbanako ontzia, lehenengo postuan emoten du behintzat, baina atención por la que calle 5 también está en esa pelea, Santurtzi, Zierbana, Zierbana, Santurtzi, calle 1, calle 5, atención Zierbana, calle 1,. Atención esa ciaboga para Zierbana, que ha remontado. Hortxe ba, Zierbana eta ja Zierbana, ja Santurtzi, Bermeo eta Deusto pare parean, hirugarren posturako lehian. Atzerago hortxe Kaiku. Atención porque Ciervana ha tomado la delantera en ese segundo largo. Ya tenemos los tiempos oficiales. Lehenengo postuan Ciervana 4:08. Tiempo para Ciervana en primera posición 4:28. Segunda posición Itxaso Kama 4:30. Bigarren postuan Itxaso Kama 4:30. Hirugarren postuan bardinduta pare parean egiten estropada Bermeo eta Deusto, Deusto eta Bermeo 4:31 bientzako denbora. Las dos tripulaciones igualadas lo hacían en la primera maniobra, también en esta maniobra, 4:31 para Bermeo y para Deusto, y algo más rezagada Kaiku, 4:38 4:18, bosgarren postuan Kaiku. Y vamos a ver qué ocurre hirugarren luzean, hortxe doiez. Dagoeneko estropada erdia beteta, hirugarren luzean lanean, Zierbana, Santurtzi, lehenengo postuetan bi ontzi honek, baina hurbil, oso hurbil, Bermeo eta Deustobe, laugarren eta hirugarren kaleko ontziak, ikusiko da hirugarren erreferentzia horretan, hirugarren maniobra horretan, zelan geratzen diren gauza, vamos a ver esa tercera maniobra ya, tercera y última maniobra para esas tripulaciones que se acerca ya un cuarto de largo ya de este tercer largo. Atención en primera posición Ciervana, pero vamos a ver si Santurtzi ha sido capaz de remontar y de recuperar esa primera posición que contaba en el primer largo. Ya se acerca ya, los jueces ya preparados, también los patrones. Vamos a ver esa última maniobra, y última y definitiva maniobra, behin betiko maniobra izango da garrantzi berezikoa. Lehenengo postuan Zierbana sartu da, ikusiko dugu lehenengo kaletik mantentzen daren Galipek, lehenengo postu hori edo Santurtzi, Bermeo edo Deustok ahalegin berezi hori egiten daben hirugarren luzean eta baina hortxe dagoz, maniobra egiten ja, ikusten dugu Santurtzi eta Zierbana, Santurtzik ematen dugu aurrea hartu dotxola, aurrea hartu dotxola Zierbanari bosgarren kaletik Itsasoko ama, Sotera, edo barkatu Itsasoko ama eta Zierbana pare parean lehenengo postuan, errekupero egin dala Itsasoko ama emoten dugu eta Deusto eta Bermeo euren lehian emoten dugu Deustok zeo zer aurrera hartu dugula maniobra hori hirugarren maniobra, hementxe ba denborak, honek bai behin betikoak, eta Itsasoko ama lehenengo postuan, Itsasoko ama recupera la primera posición, 6:50 para la tripulación de Santurtzi lehenengo postuan, Itsasoko ama, 6:50, 3 segundora, Zierbana, 6:53 para Zierbana, 3 segundotan beraz, Zierbana, 6:53, eta Deusto hirugarren postuan, 6:56, tercera posición para Deusto, 6:56, cuarta Bermeo, ha tomado la delantera Deusto a Bermeo, 7:00 para la tripulación de Bermeo, eta azkeneko postuan, bosgarren postuan, Kaiku, 7:08. Ya se acercan ya las tripulaciones, vamos a ver si Ciervana es capaz de recuperarse o Santurtzi mantener esa primera plaza. Atención porque Deusto también se está metiendo en esa pelea por la calle 4. Atención, calle 1, calle 5, calle 4. Bermeo ha quedado algo más rezagada. Atención, calle 1, calle 5, calle 1, calle 5. Deusto también se mete en esa pelea por el primer puesto. Atención, hortxe dator Zierbanako ontzia, lehenengo kaletik Zierbanako ontzia, eta bosgarren kaletik Itsaso Kama be, lehia horretan sartu da Deusto be. Atención, calle 1, calle 5. Zierbana, Santurtzi Deusto, Zierbana, Santurtzi Deusto, lehenengo kaletik Zierbana, bosgarren kaletik Santurtzi, atención Santurtzi, atención Zierbana, emoten dut bien artean izango da la lehia. Atención, también estamos preparados el video finish, porque se ve que va a ser una final. Atención, calle 5, calle 5, calle 1, calle 5, Santurtzi izango da, Santurtzi izango da, atención, calle 5, calle 5, calle 5, ya Santurtzi, ya Zierbana, hirugarren, Deusto, ja Deusto, eta bermiotarrak, Hala Bermeo! Laugarren, ja Deusto, barkatu Bermeo, Eta hemen dator Kaiku, bosgarren postuan, sestautarra, ja! Kaiku, zelako estropada jubiniletan, Itxaso Kamak aurrea hartzen eman lehenengo maniobran, Zierbenak bigarren luzean erremonte egin dau, errekuperatzen da Itxaso Kama hirugarren maniobran, eta azkenean mantentzen dau bentaja hori, eta txapelduna dugu Santurtziko ontzia. Itxaso Kama, pesajera, Itxaso Kama, a pesaje, por favor. Santurtzi bakela pesau behar duzue. Beraz, hortxe duzue epailea, zai, hementxe, finaleko denborak. Itxaso Kama txapeldun, lehenengo postuan, 9-06-35. Itxaso Kama primera posición, 9-06-35. Segunda posición, Ciervana, Ciervana bigarren, 9-0-7-92. Segunda posición para Ciervana, 9-07-92. Tercera Deusto, 9-11-38. Hirugarren Deusto, 9-11.